Gaur maiatzak bat, langilaren eguna, goizean Donostitik Bilboko manifestazioa etorri gara, elaren eskutik. Alde batetik guri oso garrantzitsua iruditzen zaigu, bai borrokan dauden, bai ez dauden langileen artean, nolabaiteko konexioa sortzea, babesa sortzea, eta beste aldetikan, elaren eskutik ere egin dena da, ba, oain gaur egun irekita dauden konfliktoak kalean agerian jarri. Gure borrokan jada, gaur egun dagoita maik egun egiten ditugu, eta azken berria dia, atzo Tabakalerako nagusarekin, Edurne Orpazabalerekin, bilera uki genun, ba, gaur egun go, gure zukontrata enpresarekin negoziaketan daun blokeo hau, ba, mugitzeko, mugiarazteko.